Kaixo guztioi, bideo honetan ariketa berri bat proposatzen digute, zeinetan dauzkagun bi kutxa, gainesal baten gainean, soka batetik lotuta, eta kanpoko indar bat eragiten zaio eskuman dagoen kutxari. Orain arte, ariketa hau berdin-berdina da tentsioa saltzen dugun bideo horretan, daukagu egoera berdina. Zein da ezberdintasuna? Ematen digutela, lehenengo kutxa eta gainesalaren arteko marruskadura koefizientea eta bigarren kutxa eta gainesalaren arteko marruskadura koefizientea. Nola marruskadura koefizienteak ematen dizkiguten, orduan marruskadura indar bat agertuko da bai lehenengo kutxan eta baita ere bigarren kutxan ere. Beraz, ariketa da tentsioaren oso antzekoa, baina aldatuko da pizkatxo bat marruskadura indarra agertzen delako. Ikusten dugunez, hemen daukagu ariketaren diagrama edo irudia, bai, lehenengo kutxa, bigarren kutxa, hien artean soka batekin, kanpoko indarra, eta esaten digute, bai lehenengo gorputzaren eta bigarren gorputzaren masa 10 kilogramokoa dela. Eta marruskadura koefizienteak kasu honetan berdinak dira, bale? Kutxa eta gainesalaren arteko marruskadura koefizientea eta bai bigarren kutxa eta gainesalaren arteko marruskadura koefizienteak berdinak dira. Eta eskatzen digute alde batetik azelerazioa, tentsioaren balioa eta bai lehenengo kutxaren normala eta bigarren kutxaren normala. Egingo dudan izango da, kutxa hau hemen jarriko dut, kutxa hau hemen jarriko dut, eta hasiko gara bakoitzaren indarren diagrama adierazten. Vale, hau da gure lehenengo kutxa eta bigarrena. Ez dut jartzen ez gaina sala esoka, hemen daukagulako irudia, eta ikusteko nahikoa delako. Hasten gara lehenengo gorputzarekin. Marrastu behar dugu lehenengo indarra da pisua. Nola lehenengo gorputzak masa daukan, pisua marrasten diogu. P bat, bi modu daude egiteko. Edo hemengo indar guztia jarri eta hemengo indar guztia jarri, edo joan indar bakoitzarekin begiratzen ea bakoitzen garratzen den. Ni bigarren modua erabiliko dut, bale? Lehenengoan pisua, horrela errezago egiten zaitelako gauzak ezazteko. Orain, bigarren indarra, normala. Lehenengo gorputza gainesal batekin kontaktuan dago? Bai, beraz normal bat egongo da. Eta bigarren gorputzarekin berdina geratuko da. Beraz, hemen agertuko da, normala. Gorputz bat baino gehiago agertzen denean, goratu azpi indizea jarri behar dugula, bale? Ez duela balio jartzearekin N. Ze ez dakigu normal hau eta normal hau berdinak izango diren, edo ez. Ze gehiago daukagu, pisua normala, hirugarren gauza zen kanpoko indarra. Kanpoko indarra bakarrik izango du gure bigarren gorputzak. Beraz, irudikatzen dugu hemen, horrelako zerbait jartzen, F. Bai. Eta, orain, laugarren gauza izango zen tentsioa. Goratu tentsioa nola soka batez lotuta dauden, tentsioa, kasu honetan, lehenengo kutxari horrela erango dio, eta bigarren gorputzari horrela. Bai, tentsioaren bideoan salten dugu zelan erabaki zein nolazkoa jarri zaion. Beraz, tentsioa hemen horrela jarriko dugu, T, eta kasu honetan hemen eskerrera egiten du, ezta? T esan dugun bezala hemen eskerrera egiten du. Gauzatxo bat, soka berdina denez, tentsio hau eta tentsio hau berdinak izango dira. Ez dugu jarri behar T bat eta T bi. T jartzerekin nahikoa da, zergaitik tentsioa berdin izan. Jarri ezakezue T bat T bi eta gero esatea T bat berdin T bi. Baina ez dauka zentzu askorik, T jartzen duzue eta horrekin nahikoa. Orain zer da egingo duguna? Marraztuko ditugu gure ardatzak. Gure ardatzak bi kasuotan izango dira vertikala, marraztuko horrela, aprobetzatzeko, eta horizontala. Eta baita ere aurrikusi behar dugu zein izango den gure sistemaren mugimendua. Ni bi kutxa bat dauzkat, tentsio soka batekin lotuta eta indarra eragiten badiot, bi aukera daude. Edo mugitzen da horra, edo ez da mugitzen. Ni suposatuko dut, mugituko dela horra. Bai kasu honetan, eta bai kasu honetan ere. Eta ariketa honetan berizgarri izango den aurrekoarekin alderatuz, izango da hemen agertuko diren marruskadura indarrak. Zer dira marruskadura indarrak? Gainesalerekin kontaktuan daude? Bai. Mugimenduan daude? Bai. Ezarri dugulako mugimendua dagoela. Barduan agertuko dira indar batzuk, bai, mugimenduaren kontra egingo dutenak, eta saiatuko direna balastatzen edo gelditzen gure gorputzak. Orduan, horiek zela marrazten diren? Marraztu aldituzue, horretan ez dago arazorik. Marraztu aldituzue, horrela. Berdin dio, segure gorputzak puntualak dira. Eta ez daukate distantziak, beraz, berdin dio gesiaren norabidea eta noranzkoa ondo badago, non jartzen duzuen berdin dio. Kasu honetan, gero aurrerago gauzak aldatzen dira. Baina momentuz, berdin zaigu, beraz, erresteko hemen jarriko dugu. F, azpi R, eta hemen jarriko dugu baita ere, gainean jarriko dut, ondo ikusteko, F azpi R. Eta hau izango da F azpi R bat, eta hau F azpi R bi. Orduan,
ja dauzkagu indar guztia jarrita, indar guztiak erortzen dira ardatzen gainean, beraz ez dugu deskonpasatu behar, eta orain egingo duguna izango da, indar guzti hauekin idatzi Newtonen bigarren legea nola geratuko zen. Hemen daukagu gure lehenengo gorputza bere indar guztiekin eta hemen bigarrena. Ni gomendatzen dizuet astea I ardatzarekin. Errezago egiten delako, beti egoten direlako indar gutxiago, eta gainera, kasu honetan nola ez dagoen mugimendurik ardatza vertikalean, orduan da, N bat, ken, P bat, berdin, 0. Eta bigarrenean, N2, ken, P2, berdin, 0. Ez dago inolako mugimendurik, kutsa ez doaz gora ez bera, horregatik agertzen da 0. Azelerazioa vertikalean bi kasuotan, 0 izango delako. Ez bezala, izardatzean, zinetan egongo den azelerazioa bi kasuotan. Vale. Orduan, izaren kasuan, nola azelerazioa eskumaraduan esan dugun, eskumaraduan gezia T jarriko dugu positiboan. T minus F azpi R, jarri izakezu R minuskula edo R maiuskula, nigo batze dut minuskula jartzea, bat, berdin, M bat, bider, azelerazioa. Segeitik jartzen dut A eta ez dut jartzen A bat eta hemen A bi kutsek izango dutelako azelerazio berdina. Izan daitik egoera honetan kutsek abiadura ezberdina izate, azelerazio ezberdina izatea, marruskadura ezberdinak badira bai, baina gu horretan ez gara sartuko. Beraz, hemen, izaren kasuan, geratzen zaigu F berdina, nola eskumara positiboa den, hau positiboa da eta hau biak negatiboa. F, ken, tentsioa, ken, bigarren marruskadura indarra, horrek da, ematen du, bigarren gorputzaren masa, bider, azelerazioa. Hau dira gure lau ekuazioak. Orain egingo duguna izango da, ordezkatu, adierazpen batzuk, marruskadura indarra da mu bider normala, pisua da m bider g, horiek ordezkatuko ditugu. Ikusten duzuenez, hau geneukan, egin dudan lehenengo gauza izan da, hemen adibidez, F marruskadura indarra, goratu marruskadura indarra dela nu bider normala, FR bat izango da nu bat bider N bat. Gero, zer gehiago dut. P bat izan da M bat bider G. FR bi da nu bi bider N bi. Eta P bi izango da M bi bider G. Erabilitut formula hauek. Eta ondoren ja erabilitut datuak. Nu agertzen diren lekuetan jarri dut 0,1. Eta masa agertzen diren lekuetan 10, G agertzen diren lekuetan 9,8, bai? Eta hau da daukaguna. Eta hemen dauzkagu lau ekuazio, eta hau da, ebatzi behar duguna, jakiteko zein den azelerazioa, tentsio normala, lehenengo normala eta bigarren normala. Beraz, falta zaiguna izango da, zelan egiten diren ekuazioaiek edo zelan ebazten diren. Fijatzen bazarete, gorriz jarriko ditut zeintzu diren gure ezagunak. T, N bat, A, N bat, T, N bi, A, eta N bi. Zer egiten dut hau leheno gauza ikusteko, hemen agertzen diren guztia dira eskatzen dizkigutenak. Beste gauza bat, lau ezagun ditugu, lau ekuazio ditugu. Beraz, ondo goaz. Nondik gomendatzen dut astea? Beti hauetatik. Lehenengo, zergaitik, ez ezagun bakarra daukatelako. Ez ezagun bakarra badaukate zuzenean lortu alditugu. Zelan, N bat izango da, egiten duguna da, 10 bider 9,8 da 98, eta pasatzen dugu bestaldera. Beraz, 98 Newton. Eta fijatzen bazarete, hemen berdin egiten bauzue, N2 berdin 98 Newton. Ariketa hauetan, joango zarete kaio hartzen, baina normalean lehenengo pausua beti izaten dau. Zeraitik, indarrak iaia gehienetan ardatz horizontalean daudelako, eta hauek oso azkar lortu ditugu. Eta behin hauek lortu ditugunean, ja sartu dezakegu hemen barruan. Ingo duguna izango da, datu hau hemen sartu, eta datu hau hemen sartu, eta horrela geratzen zaizkigu ekuazioak. Hau geratzen zaigu, 0,1 egiten badut bider 9,8, ekuazio geratzen zaigu. T, ken, 9,8, berdin, 10, A. Eta hemen geratzen zaigu, eun, ken, T, ken, 9,8, berdin, 10, A. Borratzen ditugu hauek ez liatzeko, eta dauzkagu bi ekuazio hauek. Hau eta bestea. Orduan, zer da egin behar duguna? Fijatzen bazarete, hemen orain daukagu ez ezagun bat, beste ezagun bat, ez ezagun bat, beste ezagun bat. Beraz daukagu sistema ekuazio bat. Bi ekuazio, bi ez ezagunekin, baina ez ezagunak daude nahaztatuta bata bestearen barruan. Zer da, beti ariketa hauetan gomendatzen dizuet egitea berdina, bale? Egin dezakezue ordezkapena, egin dezakezue berrintzea, egin dezakezue nahi duzuna. Gomendagarriena beti, bi ekuazioak batu. Orduan, eskerrean hau gehiago eta eskuinean hau gehiago. Eta horrela geratu behar zaigu. T minus 9,8 gehi, eta jazten naiz bekoarekin, gehi eun ken T ken 9,8, hau da usten ditut zeuden bezala, eta goian 10 A, hau gehi hau.
gehi amar A. Egin dudana da hau, jarri gotu nekela, hau eskuinan jarri dut, eta hau guztia eskerren, bakoitza bere zeinuarekin. Eta geratzen zaigu hau, fijatzen bazarete, T minus T kanpora doaz, eta ekuazio horrela geratzen da. Bale, orduan T hau joaten dira, egiten bauzue minus 9,8 minus 9,8 ematen du minus 19,6, hau da hemen dagoena, eun, eta egin duena da, amarra gehi amar A berdin hogeia. Egiten bauzue eun ken 19,6, geratzen zaizue, 80,4 berdin hogeia. A lortzeko, egin behar duguna da, A berdin 80,4 zati hogei. Eta honek ematen du 4,02 metro zati segundu karratu. Beraz, badaukagu ja azelerazioaren balioa. Zer da faltatzen zaiguna? Ja daukagu normal bat, normal bi, azelerazioa, falta zaigu bakarrik tentzioa. Eta tentzioa lortzeko, ordezkatzen dugu edo zein lekutan adibidez hemen. Tentzioa ken 9,8 berdin amar bider azelerazioa. Baina azelerazioa ja kalkulatu dugunez, jartzen dugu bider 4,02. Hau da, tentzioa, hau borratu ez liatzeko, hau erabili dugu ja. Tentzioa izango da berrogei, bai, biderketa hau eginda, 40,2 ken bederatzi, jarriko kola berdinakin, ken 9,8. Eta honek ematen digu, parkatu kenez gehi 9,8, bai, eta honek ematen digu 50 newton, beraz hau da, tentzioaren balioa. Badaukagu normal bat, bigarren normala, azelerazioa eta tentzioa. Ondo ikusi zelan egin dudan hemetik aurrera, ze pausu hauek azkenean askotan errepikatzen dira bezalako ariketa guztietan. Bideo gustatu bazaizue, sakatu kanalaren ikurra eta nahi baduzue suskribatu, eta baita ere Twitterra dago erabilgarri eskatzeko problemak edo dudak eta zalantzak argitzeko. Eskerrik asko eta agur.